Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Overwatch honetara eta gaurko honetan arcade partida normalek ekarriko dizuet, gehienetan ezusteko eroiak eta jokatzen ditugulako. Eta baina gaur beste gauza batzuk egin behar ditudanez, beste gauza batzuk egingo ditugu. Eta bitarte honetan joango gara apur bat eskaramutza, partida bilatzen duen bitartean eta bar. Betikoles, hau apur bat itxaron behar hori txikitzeko edo gutxiagotzeko garrantzitsua da. Edo behintzat itxaron behar hori modu nola esango nuke. Behintzat zeo zerekin alduzu, eskaramuza bat, entrenamendu modu bat, hilarteko borroketa barreta, bueno. Aurkitu dugu. Eta joango gara Divarekin. Arcade Diva. Hemen daukat ezberdintasuna da, nahi duzun pertsonaia erabili duzula eta partida normalean ez arkadeko partida klasikoan. Hor ja funtzioak zenbaki batekin eginda daude. Esan nahi dute, ongo dira izan aldira zeiko talde hauetan, DPS kopuru zehatz bat, eta horregatik da ezberdina, baina bueno. Betiko lez, zehatuko da alik eta hobekien jokatzen. Zer moduz moldatzen garen. Bizitza, hemen. Gazen berriro borrokara. Equipo, enemigo derribado. Torreta enemiga destruida. El objetivo. ¡Guíos a la gloria! Lortu dugu. Oraindik ez.
Vale, bizitza, hemen. Perfecto. Joango gara flanko honetatik. Someteos a mi voluntad. Francotiradora. Vale, va a ser net. Estoy tomando el objetivo. Vale. Baingoitik. Esta es la auténtica realidad. Ja, bueno. Hil gaituzten batzuk ando ditu gorrietik. La justicia Favor. llueve del cielo. Dina vuelve al combate. Guazen, nino. Dan bakal gua buat. Venga. Enggak sih. Wasen. Kakak. A ver. He vuelto a la partida. Buenas, colega. Hora de acelerar la vida. Esta es la auténtica. Kakak. He vuelto a la partida. Vale, guazen. Quedan 30 segundos. Hemendi. Sí, izango dugu. Soy demasiado joven para morir. Ez. Derrota. Ai. Bueno, saiatu gara. Jugada destacada. Eta zure. Bueno, bintzat beste ikuspuntu bat ematen zaio partida esgarrei arcade mode honetan. Asesinato triunfo. A ver.
zuri beti. Eren gure puntuazio pertsonalia nolako izan den. Ez dut uste gehiago jugatuko dugunik. Ja. Me. Eteriko du kutsatxo bat. Gure aurpegi politagatik. Ia zer moduzko gauzatu bat zizkidugun. Bueno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago